Egun ondanoi, eskerrik asko, etortzeatik. Gaur, izpide izango deu Ticketbuy proiektua. Nerekin, Jokin Perona, Ogasuneko zuzendaile, eta bilon artien, saiauko gea esplikatzen zertan datzan proiektu honek. Ez da oain azten dan proiektua, ja demora desente damakiu proiektu honekin lanien, baina bai iritsi da momentue plazaratzeko eta pixkat esplikatzeko ze puntutan gauden eta noizko espero ditugun egutegi aldetik, egunek, noiz hasiko dan martxan eta bar. Beraz, hasiko gea pixkat testu ingurutik. Bukaeran, Ticketbuy proiektu honen testu ingurue dudai gabe da iruzurren aurkako borroka. Dakizuen bezala, iruzurren aurkako borroka estrategikue da guretzako, hala izan zen aurreko legealdien, hala da aurtengo hontan edo legealdi honetan, eta hala izangoa baitare, seguru urrengo urtetan ere. Beraz, kontekstu hortan, iruzurren aurkako borroka hortan, askotan esan izan deu, hiru erata. Ze importanti da estrategiko izatie, baina hain importanti da baita ere gauzak nola iten ditugun. Eta nola ite hortan, askotan entzungo zen duen, lehenengo personak, bigarrena teknologie eta hirugarrena mundu mailako praktikaik hoberenak. Eta nik uste dut, ejemplo adierazgarri bat egon baleike, haure holaxe txertatzen dela. Persona ikuspuntutik, aurreko legealdien, 45 persona gehiago jarri ginen, iruzurren aurkako borrokako lan hortan, eta oaine oferta publiko ezberdinek martxan dauzkeu. Teknologia aldetik berriz, beti izan deu teknologien inbertsio garrantzitsu egiten nahi gehala, eta nik esango nuke Ticketbuy proiektue teknologien garapen hortan, urte askotako garapen hortan, izaten die pausu batzuk pixkat logikoki etortzen dienak eta haure dudai gabe logikoki etorri da. Baina pixkat, nik uste, beti etorkizunea behire nola eoten gean, askotan ez deula denbora pixkat hartzen atzea behitzeko eta ikusteko ze bidein deun azken urte hauetan. Eta egile esan, orokorrien egin deu bide importantie, baina dudai gabe teknologi ikuspuntu batetik eta gure zergadunei emateion zerbizio hortan aurra pausu handiek eman ditugu. Eta Ticketbuy, sentidu hortan, oraindik eta salto kualitatibo handio emango dugu. Pixkat atzea egiten badeu, ikusiko dugu 2000 urtetik hasi ginela gure errenta proposamenak egiten. Dakizuen bezala, gaur egunien, 3tik 2, gure aurre likidazio proposamenakin egiten da errenta persona fisikoen gaineko errenta zergan aitorpenak, beraz, gaur egun esan lehikeu oso prozesu erraza dela, bai onartzeko, bai momentu baten aldaketan batein nahi badeu, edo orokorrien gure informaziotaz baliatuz, geuk nahi deun bezala egin nahi badeu. Baina, karo, 2000 urtean hasi baginan lehenengo proposamenak bialtzen, benetan 2003tik aurrea informazio fiskal dana edozeinek jeistie zeuken. 2003en persona fisikoentzat eta 2006 ustetzala sozia dentzako. Beraz, ja horrekin aurreposu handu eman genuen. Informazio danak baliagarri itie, hau da, edozeinek ikustia zeuken guk persona bakoitzeko edo enpresa bakoitzeko ze informazio gauken duen. Baina hortik aurrea, gaur eguneko puntura iritsi arte, nuen ja praktikamente ez daun ezer egiten gure deklarazio egiteko orduen, adibidez, oen dela 10 urte utzi ginen, entitate finantzieroekin deklarazio egitiei. 10 urte pasau dieia. Eta askotan, ez gea kostiente, evoluzionatzen nola gu ezen. Baina, 2017an, adibidez beste saltu kualitatibat eman genuen zergabidea jartzen, zergabidea dakizuen bezala, persona fisikun errentan gaineko zerga jarri gendun lainuen, eta hor izan ginen, dudai gabe aurra pausu oso importanti eman gendun lehenengo instituzioa, aurreko urtien jarri gendun, akoratzen mazeate, enpresa handienakin hasi ginen, 6 milioi eurotik gora fakturatzen duen enpresakin,
eta behan fakturak lortzen ditugu praktikamente online, eta oain kontatuko dizuegun proiektu honekin, Ticket Buy proiektu honekin, lortzen deuna da, enpresa handilekin hasi ginena, ja beste jarduera ekonomiko egiten deben, bai persona fisiko, bai persona juridiko danak, hor sartzia. Hau da, ze lortzen deu Ticket Buy proiektu honekin. Gipuzkoan nehingoan jarduera ekonomiko dana, online izatia, Ogasunan egoitzan. Hau da, Gipuzkoan jarduera ekonomiko ingo deben, enpresa eta persona fisiko danan jarduerak, behien fakturak, behien detaileek eta bar, izango ditugu Ogasuneko egoitzan online. Eta horrek, dudai gabe, lehen esaten genuen, alde batetik personak jarri ditugu. Bestaldetik teknologia baliatu dugu. Eta Ticket Buy proiektu honekin, ja benetan online izango dugu jarduera ekonomiko danan informazioa. Benetan, puntu batea iritsi gean, nun monitorizazio alde batetik, edo kontrol ikuspegi batetik, kapazitatea handiek izango ditugu, ze informazio hori dana prozesatzeko ere, Big Data proiektuek eta hasi ginen ja, orain dela 4 urte. Beraz, informazio asko izango dugu, informazio hori prozesatzeko gaitasuna izango dugu, eta beraz, kontrolaz aparte baita ere izango dugu gaitasune balio erantziko zerbitzuek emateko gure zergadunei. Eta zertan da gehien antzematen dana, benetan gure obligazioak betetzeko orduen gauzak asko erreztu diela. Gui hauitu geha, ze urte asko dieia, adibidez, persona fisikoen errentan zergan apenas lanik ematen digun, automatiko edien, baina hori enpresatare iritsikoa. Eta horrekin, ja sikin aurra pausu importantik eman bainon, Ticket Buykin hori borobildu egingo du. Eta nik uste dut gaina, askotan, hirugarren batek esaten duen arte ez gehala kontziente izaten. Eta adibidez, aurreko urtean izan genuen, Ernst & Young enpresak eintzun azterketa bat, administrazio elektronikoen inguruen, eta ez dakit ikusiko zenuen, baina estatu mailan punta-puntan gaude, eta gaina diferentzia handiekin beste danakin konparatuta. Beraz, lehen esaten nuen bezala, velozidade bat damakigu, urte asko damazkigu, teknologia hau garatzen, urte asko damazkigu gure zergadunentzako zerbizio hauek garatzen, baina batzutan geratu inbardeu ikusteko ze bidein deun, eta hori, askotan, hirugarren batek esaten diun arte, nun gauden, ez dira kontziente izaten hain ondo gaudela. Eta hirugarrena, personak eta teknologiaz aparte, izango litzateke mundu mailako praktikaik hoberenak. Eta kasu hontan ea lain dugu. Kasu hontan, bukaeran ikusi lehikeu, hemen mapa hontan, gaur hitzeiten nahi gehan, Ticket Buy bezalako teknologiek, nazioarte mailan oso garatuta daudela. Eta hor ikusi lehizketzuek koloretan, kolore ilunetan, esan nahi du jarrita dauden lurraldetan. Beraz, hau 2013 urtean ustet izan zala, OCDek txosten bat ateazun eta rekomendazio gomendio batzuk ateazitun. Gero, txosten gehiago ateatzen junda, azkena 2019koe hause da, nola gaur itzengo den teknologia hau, ze esperientzi izan dan lurralde ezberdinetan eta ze onura ekarri ditun. Beraz, beti esaten deuna, gure gaitasunak landu, personak eta teknologia landu, eta gero ikusi mundu mailan dauden praktikaiko berenak, eta ikasi eta ekarri honea praktika hoberen horiek, eta beste lurraldetako esperientzi horiek. Beraz, kasu honetan eolain deu, eta ikusten dezuen bezala, lurralde asko dauzkeu, aztertzen egon gehanak, denbora desente damakigu aztertzen, eta esan beharra daukeu gainea proiektu hau garatu deula 3 aldundiek eta Eusko Jaurlaritzak elkarlanien. Nik uste hori dela beste ejemplo bat baita ere gauzak nola egin behar dien, elkarlanien. Eta benetan esperientzia oso ona izan da, bai 3 aldundien artien eta Eusko Jaurlaritzakin, eta gero oain aldundi bakoitza implementatzen ari gea, eta implementatzeko orduen, proiektue egokitzen ari gea, bakoitza bere realidadea eta bere karakteristikata. Baina benetan, danon artien landutako proiektu bat izan da, eta nik uste horreke indar berezile daukela. Eta beraz, zer da Ticket Buy proiektue edo nola definitu genezake Ticket Buy proiektue? Alde batetik,
esan detan bezala, amankomunien egindako proiektu bat, Euskal Autonomia Erkidegoan, eta definizio bezala, esango genduke, zerga bete behar berri bat dela, zerga bete behar berri bat jarduera ekonomikoek egiten dituzten gure zergadunek bete behar dituztenak. Eta zerga bete behar horiek, gero ikusiko ditugu nola ezartzen dien. Persona fisiko eta persona juridikoek bete beharko dituzte, hau da, Gipuzkoan jarduera ekonomiko egiten deben danak bete beharko dituzte, eta guk kalkulatze dugu 54.000 bat zergadunei erasango diela, edo 54.000 personak sartuko diela ticket buy sistema hontan. Itzeten aigea, enpresak, itzeten aigea, dendarilek, itzeten aigea, autonomoek, itzeten aigea, jarduera ekonomikoe egiten deben aktore danak. Por tanto, decía que Ticket Buy es una nueva obligación fiscal que afecta y que se aplica a todos los contribuyentes que lleven a cabo una actividad económica en Guipúzcoa, bien sean personas físicas, bien sean personas jurídicas, y estimamos que afectará a 54.000 contribuyentes del territorio, es decir, 54.000 contribuyentes que hoy realizan una actividad económica en Guipúzcoa. Estamos hablando de empresas pequeñas, grandes, medianas, comercios, autónomos. Estamos hablando en general de lo que es actividad económica. Y como decía, lo que hemos hecho es centrarnos en eso que hemos comentado más de una vez, es decir, en personas, en tecnología y en las mejoras prácticas internacionales. Y en este caso, Ticket Buy deriva de las recomendaciones realizadas por la OCDE ya en un primer informe del año 2013 y donde contamos ya, por ejemplo, este es el informe del año 2019, donde cuenta la experiencia en la implementación, cada uno con distintas características en los distintos países, y lo que hemos hecho es, entre las 3 diputaciones y el Gobierno vasco, entender primero bien los fundamentos del proyecto y adecuarlo a las necesidades, adecuarlo a nuestra realidad. Y como objetivos, como objetivos, yo hablaría de 4 objetivos. La primera, como he citado, y como gran contexto, sería la lucha contra el fraude fiscal. La segunda sería la reducción, es decir, facilitar el cumplimiento de las obligaciones fiscales para nuestros contribuyentes. Y aquí yo creo que ahora es más fácil visualizarlo porque tenemos la experiencia de Zergabidea, tenemos la experiencia que vivimos ya desde hace ya muchos años a nivel de personas físicas, donde ya las declaraciones se realizan automáticamente, prácticamente. Como tercer aspecto, eliminamos la competencia desleal, es decir, distintos actores en los cuales unos puedan estar cumpliendo con sus obligaciones formales y cumpliendo con sus obligaciones fiscales y otros que pueden no estarlo, pues hoy sin duda equivale a una competencia desleal. Eliminamos esa competencia desleal. Y por cuarto, protegemos también los derechos del consumidor en la medida en que va a disponer de soporte de los servicios, de los productos que compra. Hau da, helburu bezala, lau helburu hauek finkatzen ditugu. Alde batetik, iruzurren aurkako borroka, hasieran esan duen bezala, hori litzateke kontekstu nagusile, baina helburu edie baitare, eta garrantzitsuek danak, alde batetik, zerga bete beharrak nola betetzen dien erraztia, eta hori lehen esanetan bezala, ja badauko esperientzia, urte askotako esperientzia, zerga bidean bitartez, eta hori ez, dela 10 urte hasitako ibilbide hartatik, nun ja gure deklarazioak oso errazak die, eta apenas esfortzoik suposatzen digun. Bestaldetik, kompetentzi desleiala kentzen dugu, ze gaur egun gertaleike jarduera ekonomiko egiten deben bi aktorek, batek bere obligazioana kumplitze eta bestiek ez, eta beraz, kompetentzi desleial bat lehoke kasu hortan, eta guk nahi deuna da danak lehia hortan maila berdinien jardutia, eta inok ez eukitzia sentidu hortan abantaileik.
Eta azkena, izango litzateke, bezerue babestia. Ze bukaeran, sistema honen bitartez, bezeruek beti izango bere soporte bat, bere tiket bat, bere faktura bat, beak erosi edo kontratatu dituen servizio edo produktu hori handik, eta beraz, hortik aurrea, gero nahi badu, edozein jarduera egin, bien ez talako guztua gerau edo bien arrazon bat izan dulako, beti izango du babes gehiago. Orduan, helburuek ikusita, kontekstuek ikusita pixkat, oain Jokin Peroena zuzendarilei pasako jotitza, ikusteko bete beharrak zeintzu dien, nola funtzionatzen duen sistemak, nola funtzionatuko duen sistemak, eta Gipuzkoan nola ikusten duen aplikatuko deula. Beraz, Jokin, nahi zen. Eskerrik asko, Javier. Egun on guztioi. Javierek esaten duen bezala, bete beharren inguruan adierazteko ze egin beharko duten zergadunek, aurreneko aurretxe izango da, zergadunek gauza beharko dute, txikudai sisteman eraldatzeko, berain hornitzaile sistemekin harremanetan jarri beharko dute ikusteko, zeinan daukaten egoera, eta ze eduki beharko luketen sistema honen barrenean egoteko. Bigarrengo, software berri honek, software berezi honek ezaugarri zehatz batzuk dauzka, eta ezaugarri horiek azkenengo urte honetan lantzen joan gara hiru aldundien artean eta Eusko Jaurlaritzarekin proba desberdinetan, baita ere software ekoizleekin, eta etzi, ostegunean, abenduak 19, gure webgunean, hiru aldundiko webgunetan, zintzilikatuko ditugu zein diran benetan bete behar horiek. Eta gero, logikoki, zergadunek interneteko konexio eduki beharko dute, eta baita ere euskarri teknologiko egokiak, hau da, balantzak, ordenagailuak, kutxa registratzaileak, dauzkaten sistemak, bere kasuan, sistemen hornitzaileekin batera ikusi beharko dute, egokitu behar diren, edo ez. Honekin batera lortzen duguna da Euskal Autonomia Erkidegoan jarduera ekonomika duten zergadunei, digitalizatze prozesu hortan laguntzea eta baita ere sarera konektatzea egotea. Eta bai da esparru garrantzitsu bat, sistema honekin lortuko duguna da informazioaren egiazkotasuna, osotasuna, trazabilidadea eta benetan aldaketarik ez egoteko sistema bat izango da. Kontziente gea, kasu batzutan faktura gutxi emititzen dituzten aitortzaileekin gure webgunean ahalbidetuko dugu sistema bat non informazioa sartu dezaketen eta inprimatu, hau kolektibo txiki bat izango da, ez dituztenak faktura asko emititzen, eta orokorrean bete beharren inguruan hori da antolatu duguna. Funtzionamenduaren inguruan, azken finean, erosle batek saltoki batera joaten den garaian, tiket hori eskatzekoan, saltzaileak bere kasuan informazio eskatuko du fakturan sartzeko, horrek software honek artxibo XML esango dut, askotan ere gutxi hau XML artxibo bat sortuko du, eta artxibo hori zuzenean ogasunera igorriko da. Artxibo horrek edo tiket horrek edukiko duena da, azkenen kateak eta bat edukiko du aurreko fakturarekin, eta horrek esan nahi du tiket edo faktura hortan aurreko enpresa edo jarduera ekonomika daukan zergadun horren aurreko fakturaren informazioa joango dela, benetan ikusteko kate horrek zentzua daukala eta kontrol bat edukitzearren. Eta baita ere, tiket edo faktura bakoitza elektronikoki sinatuta egongo da. Beraz, faktura tipua hau izango da, eta bezeroen ikuspuntutik bi berritasun nagusi edukiko ditu. Bat, fakturaren bekaldean, tiket baien kodifikazio bat egongo da, esan duguna, aurreko katearekiko, eta baita ere fakturan ezagorriak azalduko direnak, eta gero QR kodigo bat edukiko du. QR kodigo horrekin, epatu duen bezala informazio hau zuzenean ogasunari igorriko zaionez, bezeroak berak momentuan bertan, aukera edukiko du ziurtatzeko informazio hori dagoeneko ogasunean dagoen edo ez, eta hor zentzu hortan, gure partetik, berrespen bat emango diegu horlegia edo gorria ikusiko du nolan formata, baina egiaztatu ahal izango du erosleak informazio dagoeneko ogasunean dagoen edo ez. Eta hori da, online horrek ahalbidetzen gaitun aukeretariko bat. Beraz, funtzionamenduaren inguruan hemen zergadunek
aurreneko inbertsio bat egin beharko dute, aldaketa bat egin beharko dute, baina gero bere jardueran ez du inongo aldaketarik suposatuko bere jardueran, baizik eta berak salmentak berdin orain arte bezala egingo ditu, tiketak berdin aterako dira bai paperean edo bai plataforma digitalean, eta funtzionamentua ohikoa izango da. Egia da, aurreneko pauso bat egin behar da, baina hortik aurrea bera ez da ohartuko benetan informazio hori igorri den edo ez, sistemak automatikoki egingo baitu. Eta azkenengoz, Gipuzkoa ez, guk zer egingo dugu honekin ez? Gure berezitasuna da benetan informazio hori zuzenean jasoko degula, eta ondorioz, Javierrak aipatu duen bezala, teknologia esparruan, azkenengo urtetan inbertsio handiak egiten ari gea, eta zentzu horretan Big Datako proiektuak baduzkagu, eta informazio hori kudeatzeko, azken finean, baliabide horiek aprobetxatuko ditugu, kontrola, ustiaketa eta kudeaketa egiteko, zentzu horretan. Honek, eraldaketa bat suposa dezake, online tasun horrek emango digu benetan, ikustea momentu oro, Gipuzkoaren ekonomia edo egoeraren traza zein den. Eta era berean, salmenta guztiak edukiko ditu ginean, eta historian zehar jarraitu dugun estrategia horrei jarraituz, baita ere, seguru gaude, balio erantzi gehiago eskaintzeko aukera edukiko dugula aitortzaileei, aurre proposamenak eginez, zerga desberdinetan. Eta hori bai da, guretzako zenbait informazio gehiago eduki, teknologian oinarrituz, zerbitzu bat eskaintzeko helburua eduki dezakegu. Beraz, hori da gutxi gora bera, betebeharrak, funtzionamentua eta ogasun Gipuzkoa bezala ze egin nahi dugun. Javier. Oso ondo, eskerrik asko. Jokin, eta egutegira juten bagea, hau da, implantazioko egutegira juten bagea, baina aste honetan, ostegunien, izango dugu, publiko egingo dugu, teknikoki, ze detalle, ze espezifidade izan behar dituzten sistema, komunikazioko, ze arau, hau da, detalle tekniko danak, ostegun honetan publiko egingo dira. Ze esanik ez, guia urtebete damakigu, sistema hau garatzen dituzten hornitzaileekin lanien. Beraz, behaiek ja oso jakitun dira, eta behaiekin lan asko indegu dagoeneko, ze hemen oso importantia da, hau jartzen daneako, benetan soluzio horiek eta zerbitzu horiek merkatuen egotia, eta prestauta egotia. Beraz, hau da, gure zergaduna galdezka hasten dieneako, benetan merkatuek jakitie zertaz aigean hitzaiten, eta soluzio horiek erosi eta instalatu ahal izatien. Beraz, ostegunien ja izango ditugu teknikoki detaile danak, eta gero, 2008ko urte hasieran, jarriko dugu egutegilea, zergadun ezberdinek nola sartzen jungo dien. Ze implementazio dana egingo dugu 2 urtetan. 2021ko urtarrilen baten sartuko die lehenengo 1000 zergadun, eta gradualki jungo gea inkorporatzen zergadun danak, hau da jarduera ekonomiko egiten deben zergadun danak, 2022ko abendu bukaera arte. Eta ze kolektibo noiz sartuko dien, 2008ko hasieran urtarrilean plazaratuko dugu, baita ere jakiteko bakoitzek noiz tokatzen zakon eta noiz sartuko da. Beraz, asko die, 54.000 persona eta enpresata zaigea, baina jungo gea gradualki eta ritmo importante batekin sartzen. Eta 2 urtetan, 2022ko, baina gure aurrikuspena da bukauta egongo litzatekela. 2020 bitartean guk egingo deuna da, oain, arautegi dana egokitu eta landu, benetan geho bete behar formal horiek araugintza aldetik prestauta eoteko 2021ko urtarrilan bateako, eta 2020 urte hortan baitare zergadunek importantie da benetan ikustia beak ze egokitzapen egin behar dituen eta bakoitzak ze soluzio bilatu behar duen tiket baiko kondizio hau edanak betetzeko. Beraz, 2020 guretzako 19 ere urte garrantzitsu izan da, lan askoko urte izan da, baina 2020 ere berez importante izangoa ez guretzako bakarrik, baizik eta baitare jarduera ekonomikoa egiten deben danantzako 2021ko hasieran implementazio hori hasteko. Por tanto, el sistema ticket bai
se pondrá en marcha en Guipúzcoa el 1 de enero del año 2021 y prevemos que la implantación se lleve a cabo entre el 2021 y 2022. Antes hablábamos de 54.000 contribuyentes, de la estimación que tenemos, y se hará una implementación gradual. Al principio, enero de 2020, publicaremos el calendario de introducción de los distintos colectivos, de forma que cada uno podrá saber más o menos en qué plazo del año 2021 o 2022 le toca incorporarse al sistema TicketBuy, y nosotros, mientras tanto, el año 2020 lo que iremos es desarrollando la normativa necesaria que sirva de base para las obligaciones fiscales que contempla el sistema TicketBuy, y por parte de nuestros contribuyentes el año 2020 también será el año en el cual tendrán que hablar con sus proveedores de soluciones para ver qué sistema, qué solución deciden implantar o se adecua mejor a sus necesidades. Decir también en este sentido que estamos desarrollando y estamos estudiando, no sé si serán ayudas o serán incentivos fiscales, pero participaremos en la financiación de esas inversiones, de esas adecuaciones que redundarán en una mejora para ambas partes y que, por tanto, entendemos que es necesario cofinanciar. Beraz, itxiera bezala eta konklusio bezala nik berriz aipatuko nituzke hasieran esan ditutenak. Hau da, honekin, TicketBuy proiektu honekin, benetan garatzen deu, jarraipena ematen dio urte askotako bide batei, eta benetan teknologikoki iristen gea, persona fisikoetan baldima gaude punta-puntan, askotan ez gea kostiente nun gauden, honekin iritsiko gea baita ere jarduera ekonomikoei dagokionez oso sistema sendue eta aurrerako izatea. Zerga iruzurren kontekstuen aurrerapauso importante izangoa, ze Jokinek esplikatu duen bezala, sistema honek ahalbidetuko du fakturazioen, benetan informazio dana gai izango gea ikusteko inkoherentzik ez da hola, fakturan artien saltuik ez da hola, eta benetan bialdutako informazioa edo beto esan da registatutako informazioa ezin dela manipulau. Ze benetan enkriptaute eta sello sinadura elektronikoekin egongo dielako. Beraz, benetan sistema gure ustez behintzat sendue osatzen dugu. Bestalde, bigarren puntu bezala, aurretik aipatu dut, lehiakortasun ikuspegi batetik, bukatzen dugu lehiakortasun desleialakin, gaur egunien gertatzen dien egoerak, eta gure ustez ez dienak izalegezkoek ala izatia. Hirugarrena, zerga bete beharrak errazteitugu, persona fisikoen kasuen, ohituta gaude urte askoen, baina hau iritsikoa baita ere jarduera ekonomikoa, eta azkenik, baina ez horregatik gutxillo, bezeruen eskubideek zaintzen ditugu. Ze benetan, bezero bezala, eukiko dugu soporte bat, eukiko dugu geure faktura, eukiko dugu geure etiketa, erosi daun produktu edo zerbizio horrena. Eta gaina, pausu bat gehiago, eta da, hitzeiten deunin korresponsabilidadetaz, hitzeiten deunin kontzientziaziotaz, benetan, sistema honen bitartez, konsumitzaileeke gai izango die, ikusteko eta konprobatzeko, QR sistema horren bitartez oso modu errazien, behaien mugikorrakin, benetan faktura hori edo tiket hori lehenengo gauza bete behar danak betetzen ditun, hau da, faktura edo tiket horrek hori zuzena dan, eta bigarrena ogasunea bialita dan edo ez. Beraz, hor konsumitzaileeke parte hartuko debe eta kontzientziazio hortan nik uste danok aurrerapauso bat emango dula. Ze bukaran konsumitzaileek ikustiek tiket horiek edo faktura horiek balidu edien edo ez, konfiantza eman behar liuke baita ere erosten deun edo erosten dion hornitzaile edo aktore horrekin. Por tanto, como conclusión, citar las 4 bases en las cuales nos basamos y que entendemos que aportará de forma importante el proyecto TicketBuy. La primera, el contexto de la lucha contra el fraude. Sin duda, nos permitiría dar un paso adelante, primero porque técnicamente y gracias a la tecnología será más difícil
y los espacios de fraude se reducirán, pero también porque los propios consumidores podrán ser partícipes, y aquí entramos también en la concienciación y en la corresponsabilidad, podrán ser partícipes para comprobar, gracias a una aplicación en el móvil, de si la factura o el ticket que reciben cumple con todos los requisitos legales. Segundo, impedimos la competencia desleal, cosa que hoy ocurre entre actores que pueden estar jugando en el mismo sector de actividad, pero donde uno cumple escrupulosamente con todas sus obligaciones frente a otros que no los cumplen. Facilitamos también el cumplimiento de las obligaciones fiscales, algo que en las personas físicas estamos ya habituados desde hace muchos años, pero donde podremos disfrutar también de esta ventaja en lo que son actividades económicas. Y por cuarto, pero no por ello menos importante, entendemos que este sistema favorece o apoya la defensa del consumidor, fomentando y a través de lo que son los cumplimientos legales, estableciendo como condición de que todo producto o servicio que consumamos o compremos tengamos nuestra factura, tengamos nuestro ticket perfectamente validado. Beraz, hau litzateke, gure ustez Ticket Buy proiektu honekin, benetan aurrerapauso inportantea ematen dugu, eta jarduera ekonomiko ikuspuntu batetik, 2022 bukaeran izango genduke ogasun bezala eta beraz lurralde bezala online informazio dana jarduera ekonomikoa, Gipuzkoan egiten den jarduera ekonomiko dana. Beraz, hemendik aurrera, edozein galdera, edozein duda, zuen eskura. Kontzeptualki bera da, baina gero teknologikoki diferentzio batzuk egongo dira. Gu adibidez, jungeana da informazioa online izatea. Hau da, zuk erosten dezunean, guk online jasoko dugu zure erosketa horren informazioa. Ze horrek ahalbidetze gaitu, zuk erosketa hori indagero, konsultatu ahal izatea, benetan erosi dezun horren soporte hori, tiket hori edo faktura horrek, betetzen ditun bete behar guztiek. Lurralde bakoitza bukaeran egokitu du bere realidadea, bere gaur eguneko sistemata eta bar. Baina kontzeptualki iguala da. Danok, helburu bezala daukeuna da, informazio jasotzea jarduera ekonomikoa. Hori izango berezitasun bat, adibidez, bai. Bai, hori da. Implementazio aldetik, bukaeran realidade bakoitzak, ez, obligatzen zaitu pixkat egokitzea, baina kalendario aldetik ez da asko aldatzen. Digamos que este sistema va a ser obligatorio, ¿no? Porque de hecho ya sí que desde hace relativamente poco, a nada que te tomes cualquier cosa pequeñita, un café, incluso te dan factura ya. Entonces esto es un poco adaptar todo este sistema de QR y que figure en Hacienda, ¿no? Y es obligatorio, o sea, son dos preguntas en una. Sí, es obligatorio y de alguna forma empezamos ya hace unos años, es decir, nosotros dentro de nuestra planificación obviamente hemos estado trabajando muchos años hasta llegar al punto en donde estamos hoy, pero para llegar al Ticket Buy lo que era importante es primero habituar a que verdaderamente tengamos el ticket, de que verdaderamente valoremos la importancia de recibir el ticket y digamos que las distintas actividades económicas también cojan el hábito de ofrecer el ticket, de entregar el ticket, que es obligatorio. Después de Ticket Buy, lo que tendremos es la certeza de que si un consumidor no recibe el ticket, quiere decir que esa venta no se ha declarado. ¿Se puede precisar qué tal ha ido la experiencia piloto, con qué colectivo y qué conclusiones habéis sacado? La experiencia ha ido bien. Nos hemos centrado mucho, precisamente, hemos trabajado con el colectivo de proveedores de soluciones y proveedores técnicos, porque son los primeros que tienen que entender bien y que tienen que ser partícipes
para luego poder ofrecer las mejores soluciones. La experiencia ha ido bien y la verdad es que yo creo que ambas partes hemos aprendido bastante de esa experiencia. ¿Y con qué colectivo en concreto se puede decir? Bueno, ha sido el colectivo de proveedores de soluciones, proveedores de tecnología, etcétera, entendiéndolo como bastante amplio. Bueno, eso es lo que en enero, a principios de enero, publicaremos. Bueno, enero está a la vuelta de la esquina. Y el consumidor enseguida va a poder ver si se ha subido esa factura a... Ahí. A nosotros nos parecía importante, cuando hablamos de corresponsabilidad, yo creo que al final, y lo hemos dicho muchas veces, la principal palanca en la lucha contra el fraude es la concienciación. Entonces, desde un punto de vista de concienciación, estamos trabajando la parte de educación, estamos en los colegios y las ikastolas de una forma muy importante, más de 86 colegios, creo que estamos en el año 2000 actualmente. Pero más allá de la propia educación, que es una inversión a futuro, hoy cada uno de nosotros tenemos que ser conscientes de la importancia de, primero, de tener los soportes de todo aquello que compramos y consumimos, y segundo, de que esas transacciones se declaren. Entonces, bueno, una forma de involucrarlo es que, bueno, con un gesto muy sencillo y tan sencillo como escanear con el móvil ese QR, que hoy, bueno, pues se ofrecen distintas soluciones a través de QR, desde museos a distintos servicios, por tanto estamos acostumbrados. Con ese simple gesto, uno puede saber si verdaderamente es correcto el ticket y si esa consumición, esa compra o ese servicio que hemos contratado cumple con los requisitos legales desde un punto de vista de una sociedad avanzada. ¿Esos incentivos fiscales se pueden revisar también? Lo estamos analizando para ver cuál puede ser la mejor forma, porque, bueno, al final uno es desde el presupuesto, es decir, ayudas desde el presupuesto, y la otra es desde la fiscalidad, es decir, antes. Bueno, tenemos que ver cuál es eficiencia y eficacia. Tenemos que ver cuál de las dos formas, porque según los colectivos no es lo mismo. Entonces, bueno, lo estamos analizando. Yo creo que lo importante es que estaremos ahí y que cofinanciaremos parte de esa inversión. Porque esa inversión, como decía Joaquín también, más allá de este contexto de Ticket Buy, más allá de lo que es la lucha contra el fraude, lo que va a permitir también es dar un paso en ese proceso de digitalización y, por tanto, de competitividad del territorio. Es decir, que muchas veces estas obligaciones nos obligan a dar ese paso, de conectarnos, por ejemplo, porque esto lo que va a exigir es que estemos conectados, que tengamos conexión a Internet, por ejemplo. Bueno, pues entendemos que también, ya como segundas derivadas, pero no menos importantes, va a contribuir a que tengamos un sector con una actividad económica más competitiva, debido a ese proceso de digitalización en el que se van a ver inmersos. Bueno, iremos, sin duda, dentro de nuestra parte de consumidores, pues también iremos experimentando. Yo creo que, bueno, pues esos pasos que iniciamos hace ya 2-3 años con la política de los tickets, la obligatoriedad de entregar los tickets, etcétera. Bueno, yo creo que empezó una línea y con esta, yo creo que es el remate desde un punto de vista de involucración también de los consumidores en lo que es en el cumplimiento de las obligaciones fiscales. Besterik ez badago, eskerrik asko, danoi etortzeatik eta hurrengo arte. Eta ikustez pakea, gabonak ondo pasa, urtia ondo bukau eta hasi.